decir que no vale para nada, yo creo que aquí es como mirar para otro lado, ¿no? Yo pienso que, no sé, es que es una lengua viva, es una lengua que la tienes en casi todos los ámbitos, entonces no aprender un poco, no creo que nos beneficie a los que venimos de fuera, entonces... Nahi baduzu euskara ikasi, euskara ikasteko aukerak gaur egun badira inoiz baino gehiago. Diru laguntzak egoten dira, euskaltegiak hor daude, gure eskualdean bizi ezkero ingurukin harremantzeko aukera zoragarria eta bikaina dugu, baina gakoa nik uste askotan da beldur hori, dugun beldur hori gaizki izango ote dudan, eta ez, azken finean erabili ezkero euskara ikasten da beste hizkuntza bat ikasten alden bezala. Eta garrantzian kontua, garrantzia eman behar dugu, gure hizkuntza da, gu jaso dugu, gu zaindu behar dugu, guk erabili behar dugu, eta hurrengo hori ere transmititu beharko diogu noski. Ez que pena handia da. Hizkuntza da jendeko identitatea eta desberdinak izateko, no? Eta hori da enriquecedor, ez dakit, no sé. Bai, herri txikiak behar dute bere... Ezin dute usten absorber, no se pueden dejar absorber.